Ai ama, hau da triskantza. Ez dakit hanka sartu eten, altzairu bat erosietan apusketetan, eta nikin biharra. Eta uste pieza jarrietela, enuna jarri ber, eta guain dana desmontatu biher, da ai ama. Bueno, eskerrak gaur dekoradore bat datorren, altzairua saltzeitu, eta ni uste behi galdetuko jotela, nondik noa ibili. Hauek jaso ingoitu. Ai, ama, eskerra Jaime etorri zaigun. Jaime, ongi etorri, zer moduz? Primeran, nahi bai etorri zaiteke la primeran nini etorri izatia. Hemen honekin nitxion, eta izaiteke altzairu bat prestatzen aizta izenean da zeo segaizki jartzen genian. Ja, horrek esti balio? Esti balio. Tira fondoa sartu, akabo? Akabo, hau hemen utziko jau, ikio lagunduko iguten hau etoiten, eta zukalden zemuz moldatzea iz. A ber? Zaiatuko gea. Baina, bueno, esku pixkateukiko zu, ez da? Bueno, zeuze. Vale. Bueno, elkarrekin ingoitugu ikusiko zu, almondi gila batzuk, txitxirionak, gauza berezia, gio tomate eta piper saltza baten sartuko deu, eta gero lagungarri pare gauza ingoitugu, eta aldi berian ikusi Jaime ibilbidea, eta ikusiko zu ze gauza txukunak dekoratzeitun. Ikusi. Bueno, lagunak eta Jaime, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gaituen errezetakin, bale? Bueno, hemen dazkau txitxirio batzuk, atzotikan beratzen jarritugunak, eta hoi kasuela baten jarriko dugu egosten. Zeratikan, gire ingoitugu txitxirio bolak. Eta txitxirio bolakiteko, hoi behin egozitak haunean, beste alde batetik, ingoituguna da, batzu ja, tipula gorria ondo gorritu, bertan perretxikoak txiki inda botata baita ere gorritu, eta geho, botako jo, piperra utza, komino pixkat, eta ingo deu, hoi dena prestak haunean, txitxiriok egozita eskaunean, dena elkartuko deu, masatxo bat prestatuko deu, eta bertara botako deu, martorri pixkat. Hola, sustantzia emateko, tagatzan puntua jarriko deu, eta hoi, bolatxoakin, txitxirio irin honekin, ingo deuna da, tempura bat prestatu. Urotza botako jo, tempuratxo bat ingo deu, orduan txitxirio bola horiek, gero pasako ditugu temporatikan, regituko ditugu eta saltxa hontan sartuko ditugu. Saltxa hobiteko ingo deuna da. Zutan ondo gorritu tomatiak, piperrak eta ondo indada duenian, ingo dituguna da birrindu, iragatzi, pepitak eta asalak eta kentzeko, eta geho, ja, bolatxoa sartuko ditugu bertan, egosi puntu txiki bat emango jo, eta bukaeran sartuko jo, fresko-freskua, albaka pixkat, bale? Eta hoi gutxi balitz, bi gauzen goitugu lagungarri. Bat, tipula moria ingo dugu, juliana moztu eta gorritu, eta tipula potxaua jarriko dugu lagungarri bezala, eta gero horringo dugu, hola, aliño berezi bat, arrautza egosi ingo dugu, baita ere botako jo boilurra, eta nola ez perexil pixkat, olioa, eta gero erabiliko jau hori, bakainetikan aliñatzeko. Ados? Bueno, esan da geho, ingoituguna lanak banatu. Bale, ni txitxiriok egozten jarri goitut, barazkitxo hauekin jungo naiz, eta zu hemen ingo josuna da, osoikan ez ditugunez jarriko pregitzen, bintzat, txortenak endu, laukitxotanin, eta hemen, bai, txortenak endu, bakoitza 8 pusketetanin, eta pregitzen jarriko dugu, bale? Venga, eta hau esan da, hemen labana eta mingaina eman berdi, Jaime? Bale? Venga, hemen esan da, ik botako dituk historioiek, eta nik beste alde batetik kasuela bat hartuko ditu hemen txitxiriok egosten jartzeko, bale? Eta perretxiko egiteko, hemen beste kasuela. Hemen botako dituzu piperrak eta tomatiak, ni hemen txitxirioak, eta bestian botako ditu barazkik. Bueno, Jaime, kontatu iguk. Bueno, gaur egun bakit, hola izan dut, ze dekorazio polita da gaun, bakit dekorazio enpresa bakazuela, nola deitzen da, jendeak izateko? Gure enpresa basoko izena du. Basoko izena du, eta dekorazio lanak egitetuzu, ezta? Bai, momentu honetan proiektu, dekorazioa, altzarik saltzeitugu ere, azkenen evoluzio bada, garai baten neratxonak itezun, beak itezitun, mueblek. Bai. Gero ja nire... Zertan, bea arotza zan, eta arotzetik gana zizan geho altzarik, bai? Bai, eban izta, eta gero ja nire gurasok eta zehatzu zianean, aikasi zian erosita saltzen. Vale. Azira baten, Azpeiti, Zarautz, inguru hortan, da Gipuzkoan hori itezian.
altzarik garai baten, eta gero ja urrutiotik, Errioxa, Nafarroa... Osea, irikizian, aitonak eta guraso, kanpoare bai asko saltzen zuten? Ez, erosi. Erosi kanpotik, gero hemen saldu alizateko, bale. Eta gero ja Valentzi ingurugoi, ja pixka zatu zanen. Eta nola izan zan historia, aitonak, arotza zan, lehenoko arotza danetik iten zuen, ez da? Kutsarak, bestiak, tablak, behar zan guztia, eta eskalerakin da danetik an, ez da? Dena iten zuen. Zuk hori ezautu zen nuen, ez? Ez. Nire ezautu nuen ja dena zanen salerosketa. Bale. Eta, bueno, hori ontzan, aldaketa ondina igual. Bale, aldaketa ondina ontzan, bai, itetikan, ja erosi eta saltzea, ez da? Bale, eta ze, ateatzen zen, ja lan gehiagi izan, o eskulan handigiak, edo, bueno, nola bide hori hartu zuen etxeko enpresak eta listo. Ez zuen merezi, ja. Itea, nola beste leku batzutan, merke goitezan da, hobeto eta azkarrago, eskenen leku guztietan pasana, evoluzioa. Dudi gabe. Bueno, eta hortikan, hori ze, enpresa beti familiara izan da, gero aita hasi izan da gero zu hartu ezu? Bai. O nola izan da evoluzio hori? Nire atxon hasi izan, gero pasazan 3 anai arrebe bata, deitaten ere Ido zabaketa, eta gero ja nik hartu nuen, bai. Vale. Zenbat harren urtean hartu zenun? Zenbat urte zuaz ja buru belarri hor? 30 urte hola. 30 urte? Esate, ja urrengo belaunaldia emartxan dao? Txikila baldazka zuzu? Martxan dao, baina ez dakit. Ez dakizu. Ja, irugarrengo, esate doia liatu iteala asuntoa, eta... Bai, ez da, irugarrengo dana jatu mendu, Akabo. Ez dit ikusten nidakaken fundamentua gino ez gertatuko. Bueno, laugarrengoa gastatuko jetan ahordu. Oida, seguro. Eta baldakazu semeikan da horreotean alagutze eta Guendi txikidia. Guendi txikidia. Vale. Bueno, eta zesan behar nizun. Evoluzio eta gero, noiz hasi zinaten ja dekorazio lanak iten ere bai? Ni hasi nintzen nire osabakin da nire... Altzarik saltze zituen bitartean nik nire aldetik iten ditun nire dekorazio txikik eta jagelitu nintzanen bakarrik ja sartu den duen erabat dekorazioa, diseinua, obrak, reformak. Eta hoi dana bakarrik itek, talde lan itezue, igual dekoradore badago, bestia reformetan iten deko, nola kudeatzen dezu lan hori guztia? Bida gugea talde bat 15 pertsona gea. Baina diseinuen gaude 6-8 bat. 6-8 lau. Daude arkitektak, daude... Bakuitza bere estilokin, bere rollokin, bere... Baina batzutan polita izatea, baina arkitektuak okei, eman behar dizu aurre egiteko, ez da? Ez da baleko, ez da? Batzu dia karratu, beste batzu, ez da? Kolore... Bueno, denetatik dago, gure talden, eta orduan ba. Eta orduan, danetik dekoratzen zuen, ebiz gaur gure platua eta dekoratu zuen bezala, eta batik Anders eta Gabrielanare bai, olako gauza bere txikite dituzue, edo gero etxeta, edo jatetxeta, edo zer, dane apuntatzen zete, o nola ituzue? Denetatik bai. Bai, ze, azkenen gure lana da, espazio polita jartzea. Ez dakiuna da, zuk nun behar dezuna, eskubita ezkerreta, oia... profesionalak ikada maestrillo zu librillo, esatean bezala, no? Zuk ezan nola eta nun behar dituzun da, zealturatan, gu jarriko de polita. Bikain. Eta orduan, azkenen gure lana, dekoradore baten lana da, espazio bat erakargarria bihurtzea. Eta taberna batetik pasatzen zanen, eta fijatzen mazea, zeatik gustatu zaizu taberna hori? Kafe hona ateratzelako, guaindik ez dakiu. Musika, usaia, irudia zerbait egon da. Eta tenek bolo bildu inberdik historia, ez da? Eta atentzia deitze hoi da gure lana. Orduan sekreto danak ezin ditu kontatu hemen, ez da? Denezin kontatu. Vale. Ona. Eta zezan bernian, adibidez, profesionalki, danea esatezu emate jozuela, baina igual bai egiten dezuek gehiago... etxiak, adibidez, pertsonaki, o danei emate jozue? Batipat etxek, etxeko reformak eta nola altzarik ere saltzeitugun, eskenen horrekin osatze dugu. Da osagarri bat, gure proiektuen osagarria eskenen altzaria da. Eta orduan, gehiago etxeta esango nuke. Basekia de Casa Julianen zuekin zen dutela erreforma, ez da? Eta hor baskak datu batzuk emateko, ez da? Esentzia mantendu behar dela, ez da? Hoi da, igual oso proiektu komplikatu izan zen, ze hoi berritzea, baina osarritxura mantentzen, eta behar daukan esentzia mantendu, ez da? Komplikatu da. Eta bai, izan zen, bueltazko eman genion, proiektu horri, eta
Eta azkenean, bueno, nik uste berritu deula, baina mantenduz Esentzia. esentzioi. Hemen, bai, betu, hau nola ze dotore jarri zuen, ze modernoa aldi berian, baina horrea behitzen deu, eta hor dazkau, Zinbat urte ongo dia hauek hemen, Bauzkate batzuk, Bai, ni baino gehiago seguru, batzuk orte zeiten, edia eta ana, baina gio, bere xarma, gaur egune bai, hola gauzak biztan lagatzen dian, eta jendiak hoi guztare zaio, eta azkenian, merkien hau guztia egoi, ez da? Merkena, ez da? Pintura pixkat, eta baina askotan saiatzea eta xarma daukaten lokalak eta galdu inditugu askotan. Egin dugu globalizatu dena, eta herri guztitan ikuste ditugu, negozio berdinak, Starbucks, bestea, denak igualak inda, eta xarma gutxi azkenian, ez da? Hoi galdu deu. Herri guztik iguala dia. Sevilla, Barcelona, denak zentro guztik iguala dia. Lokal berdina, dena. Bai, zuek igual gehiago kontuatzen zate gauza horita, ni pastelak ikustizkia eta pastelak aldatzitu pixkat, bai. Baina, egia zan, hemen huelta gagutea eta leku guztitan, euskal pastela, miliorria eta bestia, eta gero baten batola berezia, baina bai, oso klasikoa gaitu gordun, ez da? Eta zezan behar nizun. Bakite Casa Julianen hor erretazion paet bat eta mantendu zen utela eta hor emantzen dutela hor... Bai, izan zan zarrera. Eta gaina oso gauza kurioso pasazan, han bilduta ginela zarreran, ez dakit ez zautzezun, zarrera bai. Sartu ginen da, han bildut Matias, Xabi, han ginen da, sartzeia japones batzuk. Bai. Eta... Mateu almazen ez sartze zela, Bai. Seguro hemen dikan dala zarrera. Sartu zian da, aldin zuen. Zartu eta, badio. Eta handik 5 minutu horriz, tak, etorri eta berriz sartu, eta Casa Julian da. Jo, bai, hau da. Eta nik esan du, Japonetik etorri tipo batzu. Casa Julian sartu, eta etzekiten barruan zeudela. Hoi ez da posible. Kampo jarri hor da. Zerbait. Bueno, azkenian bere xarma eukitzea gauza horiek bai, ez da? Kuriosoa, Bai. Justu kontrako aitea. Hau hemen sartuko ditut, eta piperroiek pixkatola erretik amosten baituk, bai, errexo sartuko ditut hemen. Hemen tomate sartuko ditugu. Oiek, hola, moztu hola, agrosso modo esatean bezala. Eta digan gero dana, zukaldatzen nian dana birrindu ingo deu. Vale, txitxitok emartxan dazkau. Nik lehen nabiziko urratza eman dut hemen perretxikuntzako. Inbiar detena da bai da. Perretxu barrutzen jun. Eta hau ingo deuna da, bai, dena barra jun. Pepitak eta baten itzen bazago, ez da okuidikan. Zeratikan, gero iragatzi ingo deulako. Vale, bukature bi tomate horiek egiten. Eta, hau, nitxuko dugu ipizkat horrela. Ze reforma indezuen beste matola kuriosua hemen aipatzeko gola zerbait ezautzen deuna jendiak eta, a ber. Bueno, hostelerian ere, portuetxen ere inditugu doiru, zera? Portuetxe, hemendikan, goraintzia, jatetxe, arra txuleta jatean, el diario basoen onduan hor Donostian, eharra lekua. Hor zeintzen duten, erreforma berezilare bai. Baitare, pixkat arpegi aldatu. Eta, bueno, noizik eta bain aldatin, berda. Entza desateko... Dudi gabe. Ez pintatu bakarrik. Ni guri arginenoko jatetxean amak asko erakutsi ziguri. Hemen irabazten dian gauzak, gelditu bertzea soldatakin patrikan, baina irabazitakoak berriro enpresan inbertitu berdia. Bestela, sakaba el montón. Hemen inbertitu berda eta jendia gainea etxea saltzean eta jendia kontuatzea ze gauza gertatzen dian eta ze ez da nundik noa biltzean, ez da? Dudik ez. Dudik gabe. Haike beti bada, bodegatxoa ingenon, beti da... Portuetxeko bodegatxo kunduk zenuten bai. Egia, portuetxeko bai bezarka da handi bat. Egia esan geure bai semia bai anamari irikizune bai. Hande ingenon. Hande intzen duten anamari. Zeleku politan, ze baserria, arra, zoragarria. Galdutan, mendin da gero nola dakan bere labetxua eta leku eharra. Etxe zoragarria da. Etxe zoragarria. Hoi bota honea, hemen, jungo dia murrizten, denboak intxerrik itxarraka. Eta esan bezala, lehen da biziko urratzak eman ditugu, eta goen jungo geha erreportai bat ikustea ados. Eta zehazki jungo geha sustraiak jatetxea, eta ikusiko zuen, zerbait indigu bertan goxua, guazen ikustea. Kaixo Joseba, egunon, Oskar eta Bernard gara, gaur plentziara etorri zarete, sustraia jatetxea ezagutzera. Ongi etorri. Sustraia jatetxea irailean ireki genuen,
eta proiektuaren atzean Oskar Rodríguez dago. Gure sukaldaritza mota dago oinarrituta denboraldiko produktuetan, kalitatezko produktuetan eta bertoko produktuetan. Izango litzateke sukaldaritza tradizionala, baina nazioarteko tokeekin eta autore tokeekin ere bai. Hemengo berezitasuna, zalantza barik, arroza eta brasa dira. Asteartetik ostiralea eskaintzen dugu eguneko menu berezi bat. Kartako produktuekin, eta nola ez, baita ere, egunero eskaintzen dugu astean zehar eta asteburuan karta. Eta zer nabarmenduko nuke gure kartatik arroza eta brasaz gain? Ba, dudarik gabe, gure txuleta kroketak eta nikei tiraditoa. Eta orain nahi baduzue, joango gara sukaldera, errezeta gozo bat egitera. Eta gaurko errezeta izango da perretxiko eta oilazko arroza gorringo trufatuarekin. Hasteko, alde batetik prestatu dugu oilasko salda, ezberdintasuna da lehendabizi oilaskoa labean erretzen dugula, ikatz labean. Beste alde batetik egin ditugu oilasko hegalak temperatura basuan 6 ordu ingeru 72 gradutara. Zapore aldetik geratzen dira oso bigunak eta zaporetsuak. Gero jarraituko dugu barazkiak zatitzen. Alde batetik lekak eta beste alde batetik perretxiko ezberdinak. Hemen gaurkoan ditugu kaskagorriak, esnegorriak, perretxiko saltza horiak eta perretxiko saltza beltzak. Badaukagu ja dena prest eta hasiko gara ja arroza prestatzen. Lehen da bizi, oilasko hegalak gorrituko ditugu pizka bat. Eta erreserbatu egingo ditugu. Jarraian, barazkiak ere pizkat gorrituko ditugu eta baita ere erreserbatu egingo ditugu. Ostean, geure salmorreta, hau salmorreta da fritada bat geuk egiten duguna, baita ere azafran infusioa eta arroza botako diogu ganetik. Eta bustiko dugu salda beroarekin. Zabaldu egiten dugu pizkat arroza, erdialdean ez dugu bat ere izten, ze gero irikiten hasten danean bera leuntzen da edo bero joaten da bere lekura. Gatz pizkat, gero hartuko dugu berriro neurria. Utziko dugu zu fuertarekin, 14 minutu ingeru. Hau errezeta, Oskarrek erakutsi dit. Oskar denbora asko egonda Mediterraneoan lan egiten, paellak eta arrozak egiten, eta ekarri digu bertatik beren jakiera, baina sartu ditu bertoko barazkia, bertako produktuak, eta hori da arroz honen berezitasuna. Eta bukatzeko sartuko dugu ikazlabera beste 3-4 minutu ingeru. Azken ikutu hori emateko. Falta zaiguna da azken tokea. Hau da, gorringo eta trufarekin egin dugun emultsioa. Eta jarriko ditugu, puntotxo batzuk. Bueno, Joseba, hemen gaude Oskar eta ni, Plentziako portuan, eta agurtzen zaituztegu sustraia jatetxetik. Espero dugu hau errezeta zuen gustokoa izatea. Agur? Agur bai. Ai, ama, Bernard, ze itxura arroza, geni gaina olako gustatzen arroza, baina hori, kapa fin bat, pulamentu dana hor jarrita, eta gero ze txuguna jarri zuen, eta zenba gauzat txugunak iteitu zuen. Jarraitu horrela, goxatzen eta goxatu arazten. Gu hortan saiatuko gara bai, bezarka da hondi bat. Bueno, hemen inbiar deuna, hemen tipula, eta batzu jadakau martxan, nik bertara jungo naiz perretxiko botatzen, Jaime. Hemen dazkau, telebistan bakizu emaje iteula, eta dazkau txitxiroia egozita, hemen iragazten. Bale, inbertena ni perretxiko amostu eta berta gota, zukin gara zu tipula garbitu, eta Julian amostuko deu, hemen beste sartai baten jarriko deu martxan, go esan deuna gainetik botatzeko pixka tipula potxatu, bale? Hau esan da, ingaina iberriro gehiago eman berdio, gehiago nahi deu jaginda zertan ibiltze zaten, bale? Bale. Bueno, badakit, bezero mordoa jute zaizkizula laguntza eske, ze laguntza behar izaten du gehiena? Ni bezala, hola, hankaz hartu duela zeo-zero ostentagio behan du ja area, edo ez dakize behar izaten gehiena. Oire bai. Oire bai, ez da, danetik, ez da? Baina, bai, altzari aldetik bai. Bai. Claro, guk beste alde batetik iteitugu proiektok, alde batetik altzarik, baina proiektuk ere, eta proiektua bai dela, bai ala bai, importantea aurretik itea.
Orduan, aurretik ite den lan guztioi proiektu baten, gero ez daude hankasartzek, obran, paret hau ez da hemen, handa, Eta ez zaitek sartzen hau, eta beste izet, eta... Zoi behidala... Hasieratik harrapatu berdiok historiak, ez da? Garrantzitsua izatea. Eta ondo hortik hasi. Ba, gero zulo tapatzea, ez da? Claro, bezala dirue da, denbora, atzeatu itea proiektua, orduan, gaur dauden baliabidekin, guk erabiltzeitugu ja betaurrekok, irudekok, ikusteko zugartzea eta zure etxen zehatzezea. Ai, ama, zeon, ai. Hori teknologia avantzatu, egia, ez da? Orduan gaur egun ez da aitzekik. Ez dut imaginatzen nola gelitu gana bestea. Ba, hori oso nahi, batzutan erosi arte eta etxea eman arte eta jarri arte, ez aiz kontuatzen zer da nola egen, ez da? Hoi da. Orduan proiektu integrala itezu eta, ostra, betaurreko jarri, eta ja etxea nola gatuko zan ikustea, eh? Hoi da. Eta eske hor pasa behar da denbora. Hor pasatzen badu denbora, ez da... Hori ondo indagatzen bada, ja lan ia danak inda, ez da? Hoi da. Ze aukeratze du dena, azulejoa eta dena, ja jarrita. Orduan, hor pasa behar da denbora pixkat, baino gero erresa da. Ondo gelitza. Eta adibidez, zuek ze emate jozu, aukera bakarra, aukera bat baino gehiago, o aurrena elkarrizketa luze bat egoten da jakiteko zer, nundik noa ibili, ze jarri, o nola izatea? Bai. Nola izatea prozesu hori, beta aurreko eta iritsi arte. Ba, guk ite duna da aurrena galdetegi bat. Ikusteko beraien gustoa, beraien estiloa, beharrak, dirua, pentsatzere bai, no? Presupuestua, no? Garrantzitsua izatea. Guden bora guztin hiru baliabideekin daukau. Diru alde batetik, bai, praktikoa izatea, bai, eta gero polita jartzea. Eta hiruekin, bueltaka biltza. Ni obraduran nauk dirua eta praktikoa. Bai, zeratik azkenean, praktikoa berri izatek, gauzetan, bai, azkenean, bai, ze polita, bai, eta gero, egunero, zukalde eskina, zikina, gero, etzak izet, azkenean, baina jendiak gaur egun nahi dik polita, bai, no? Bueno, eta bado de sustatzia bi gauzak, ez da? Bado. Baina askotan bakizu, dena nahi deu. Ja, dana zaila izatek, ez da? Eta dena askotan ezin da. Eta orduan jendia hor duda horrekin zahonean nola juteitu? Politan bila edo praktikoa izatea. Zer bilatzeu jendia gehiago? Denetati dago. Eta gu nola sortzean, estilo guzti dauzkau. Orduan bezeron arabera markatzea, zuk hobelto honekin, rollo berdina duka. Hartzen jutea iznundik ziaken beha eta ze berdiken. Ezkenian, igual batek nahi, polita egotia eta berdintza jo egunero garbitu berri izatea, baina beak nahi du polita, ez da? Eta orduan ezkenian... Batzuk txukunago, beste batzuk ezain beste. Eta zeintzuk damutzeitu gehiago? Praktikoa indiena eta politan bila ez ditukena jun, o polita indiena eta praktiko ez diena jarri? Bigarrenak. Bigarren joak, ez da? Ez que bizitza hontan praktikoa berdik, historia. Ez que obrak urte askotako dia. Obrak inbar dituzu, urrengo 10-15 urte... Beira. Beira. Umek zeda deukiko duen gero, ez datorren urteako. O gurasok heldutzen nahi dia eta orduan prestatu behar da helduentzako etxia, o no? Astensorea, ez da igual dauka. Ez igual... Ba, igual, prentsatu guain, zatik angio dana indagio, gainea ikesatekena, gero atzea pauso horiek ematia, kosto ondila, ez da? Bai. Vale. Nun gastatzeko energia gehiago jendeak? En sarrera polita eukizia, en komuna praktiko izatia, en egongelak... Ez dakiat. Hombre, jende Euskal Herrin zukalden gastatzeko diru. Zukalden. Zeatik izan dara. Zukaldetik datorra osasuna eta gaitza, hosti zetorrek dana. Baina zukaldea, ostras, jendek asko inbertitzeu. Eta gero, ez dala gastatu, inbertitzea dala, Claro. Eta gu, askotan, sarrera imateiu garrantzi asko, jende asko ez du nahiten, normalen, etxe guztia jartzen dut, eta sarrera... Ja, sarrera sartzea, eta aterkila, eta zapatia lurrian, da... Lampara zintzilik, bombila, eta hola gelitzea, eta urtek, hola. Ja, eta bizilagunak atetik bakarrik ikustegu, ez da? Bizilagunak. Baina, hori importante dago, ni askotan jolazte hortara, Sartu eta polita izatea, ez da? Atea irikita, nola izango jende hau? Eta bakarrik sarrerakin ja imaginatu, nola, torrun, sarrera de bere garrantzia dauka. Importantea da, sarrera. Eta zeiten dek sarrera bat txukuna gelditzeko, ze bihartik sarrera batek.
erloju zar bat horra txintxilika, bai, Horrek estiloa emateu. Estilo, emate Google sekat nire erloju gorri horietako bat, horietako akestu labalizta deitzeko, baino handa ho. Natali jarrizun da handakat. Eta askotan, jartze hor zerbait praktikoa, jertxek eta jartzeko, zapatak entzeko, baina batea izan behar du Polita. Bai. Eta hor zerakau, beti izateu emakumezkoak gustu gehiagoak aela, gizonezkoa pixkat klasiko, igualtza igula askotan, hor, zuk hori bai estatzen dezu edo ez teko horrela? Bai, hola da. Gure mundun bai. Normalen implikazio handigoa aukitzeu emakumeek. Bai, ez da? Bai. Bai, kuke, bai, ni praktizitatean bila beti, eta Andrea beti doktore nahi dula, eta gero, lau aldiz gatritu behar data, eta ekatxiz lamar, gure jarri genuen etxeko komuneko fregaderan onduan nola mate, oso polita, baina atxiz bat ditek eta hor gelditzeitu tanto danak txintxilik agurtiak, eta zaten, mekatxiz lamar, hola, esko garri dituzu, iru tanto, eta emate bolillo erori dela, eta ni. Egun ematen lijatu eta pulitu ingoiat. Bai. Azken txukundu inberdala. Bai, txukundu inberda, nahi baino gehiago, eta... Bueno, eta hoi dena gutxi balitz, guain kontainerrakin sartu daizea, bai, hain modan dauden kontainer polito horiek, ez da? Basekian garatu egela proiektu bat, eta... Zehose txukuna jaizea egiten kontainerran historiak, ez da? Bai. Nahi gabe ateran historioa da, hau. Eta... Zeratik esatezu nahi gabe, nola ateazan ba? Pandemia ondoren, jende guztia erotu intzan, bakizu etxetan erotu inginen. Bai, ogila egiten da dana, legami gabe gatu ginen. Izan zan, pixkat... Bai, dekoratzen, bai, ez da? Ni balkoiko teiatuak margotu nilan. Justen? Bai. Bapaten handikatea gineanen, jendek sofa aldatu zuen etxekua, dena terrazan izan, aldatu zukaldea. Pentsatzen ordu asko pasago nula, urte asko horretik atea gabe, ez da? Erotu inginen. Eta orduan, izan zan salmentatan gorakada bat, ezin genduna asumitu. Eta orduan, gelitu ginen. Material gabe, ia, o? Material gabe, almazeni gabe, eta orduan, eta almazen bat jartzegu, jardin bat daukauan, dendan ondon, eta hor jartzen adeu almazentxo bat, eta, bale, jarri gendun da, superondo gelitu zan, eta segitun etxe bizitza bat ingendun. Kontainer bat jarri zenuten ala Bat jarri gendun, eta gero handik bi aztetaia pentsatu gendun nola jarri bestea, eta eskenen etxe bizitza bat ingendun, eta nahi gendun esposizio modun erabili. Eta hortik atea zan, gero, area jutean jendea, bintza sorpresa arpegi horrekin kanpotik ikustezu kontenedorea, baina barrua sartze zanen etxe bizitza bat normala da. Eta orduan, bere mugakin, tamainan mugakin, baina bestela... Hoi izateituk, neurri zen neurri aukitzen dira? 12 metro. 12, biterdi. Eta 2,60 alturan. Eta orduan sartze zanen area, jendek esatezun, baila, denak sorpresa arpegikin. Hau mundiala da. Eta batek beste idea eta beste handigoa eta inbardeu ez dakiz eta askenen Eusko Jaurlaritzatik eman ziuen diru laguntza bat. Aurrea botatzeko proiektu hoi. Eta horrekin, eta UPV enpresarialesetik ere bekario pare bat euki genitun, superjatorrak, eta haik irikizuen pixkat negozio munduai nola bideratu hau. Eta orduan, udaletxe aldetik eta normatiba aldetik komplikatu da Gipuzkoan behintzat etxe bizitzak kontenerorekin itea, itxuragatik. Dena baserrik eta bapaten hau. Tellatu eki behar du, kaidakin, ez dakizerrekin, eta... Eta orduan hau dena komplikatu itezun. Eta orduan hasi ginen beste bide batzuk begiratzen. Eta iritsi ginen emaitza izan zen glampineko modulokitea. Glampin da, kampina, baina pixkat... Formalagoa, bungalau dotore batzu izango bazia bezala? Dotorea, glamour eta kampineko. Glam de glamour da, kampin de. Eta orduan, inditu oitako modulo bat, eta junginen Bartzelonara feri batea horrekin. Eta egiezan arrakasta izugarri eukizun.
Gero, proiektu lotzea zaila dira, baina dauzkau Katalunian desente, eta... Osa, ja, izate kontainer horietakoa montatzen ja etxein da. Oaindik ez. Oaindik bar deu, zegoain arte egiten ditugun 2, 3, 4, dauzkau 5-6 proiektu, baina ja gehiago ezin deuin. Orduan nin bar deu, beste jende batekin, konstruktorekin da negoziatu nolain, beraiekiteko ja kantidea honditan. Zeia pasatzea beste... Bale, oza, igual zuek diseinatu, zuek arkitektuta gauza lanakin, da gero iteitun baten altzarik hasi zian bezala iten beste batzuk. Beste batzuk. Azkar, eta egie da, eraikuntza mundua ere aldatzen dihoala, eta jende askok esateu hemendik urte batzuta, eraikuntza mundua izango ala, pabelloi batenin, eta bertan montatu. Baina nan ladrilok jartzen nazi eta guain bezala. Bai, azkenean, kanpo banda Inglaterra, Ameriketan, eta olakoak iten, tronkoak eta gana prestatzeitu elekoa, eta etxia montatzei zue, eta... Eta ordutegia, zazpitatik iruta, eta pabelloi baten. Eta gero, montajea. Eta hola beti barruko lanak, eta txukunago, eta... Laizter eramangoek megaestrukturas, eta horietako, kamionak eramango ditu ketxiak alde bat eti beste, Jaime, onna. Bueno, hemen, ikusi zue, hemen itzein da itzein, baina desente aurratu dugu, Betu hemen, tomatia, ze itxura hartzen nahi da, piperrakin. Pixka gehiago inbiar du lana honek, pixka gehiago murrizteko, baina betu ja nola idan sukaldatzen, asalak eta libre askau, pixka gehiago utziko dugu. Arrautza, ia inda ongoa, beste 3 minutu gola bihar ditu. Eta hemen ikusi zue perretxikokin ontsu balimazkako beto, Ontsu balimazkako ontsu bota, baina kultiboko perretxikoke onak izaten dira. Eta ingo deunak gero hemen txitxiriokin astu, txitxirioa pixka birrinduko ditugu, honei ez du birrinduko, nahi ditugu topatu pusketa horiek almondiga barruan. Eta haure martxan dakaunez, gero inbiar deu aliño berezi hori prestatu, eta almondiga egin da pregitzen hasi. Baina bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Venga, oazen. Baseazki jungo gea, Roberto Colinona, ikusiko zuek klima aldaketa iburuz itzen goigu, eta hore bada zuri entzutia. Oazen Robertoren gana. Opa, Joseba, kaixo berriz Galdamesetik. Robert naiz, Artesoro baserrian gaude eta gaurko gaia izango da klima aldaketa. Zer egin dezakegu etxetik klima aldaketaren ondorioak gutxitzeko. Bueno, jende askok pentsatzen du klima aldaketaren kontra borrokatzeko importanteena edo garrantzitsuena birziklatzea dela. Ondo dago birziklatzea, baina ez da importanteena. Importanteena da berrabiltzea eta murriztea. Hala ere, birziklatzea ez dala egokiena ikusteko, egingo duguna izango da paper birziklatuaren tailer bat. Eta holan ikusiko duzue nola birziklatzen badugu, hondakinak sortzen dira, energia asko behar dugu eta, kasu honetan, ura zikinduko dugu. Tailer hau egiteko behar duguna da, noski, erabili dugun papera. Kasu honetan, egunkari batekoa. Moztu behar dugu, hori da lehenengo urratza. Eskuz egingo dugu, baina entrepresa batean energia erabiltzen da txikiketa hau harinago eta hobeto egiteko. Bueno, papera txikitu eta gero, behar duguna da ura, urgarbia. Urrengo urratza da, irabiagailu batekin irabiatzea. Zergatik, lortu behar dugula paper orea. Baina honekin gastatzen dugu energia eta sortuko dira hondakinak edonun. Eta nola ez? Irabiatzerakoan paperak duen tinta kutsatzen du ura. Lortuko dugun paper birziklatua zuhaitz baten forma izango du. Hemen daukagu behar dugun moldea. Molde honekin harrapatuko dugu sortu dugun orea. Bueno, azken urratza da lehortu. Eta horretarako eguzkia erabili dezakegu, baina gaur eguzkirik ez dago. Eta harin egin behar dugunez, erabiliko duguna izango da lizagailua. Goitik behera, energia gastatzen, noski. Edonon kutsatzen.
hemen dugu ja lortu dugun paper birziklatua. Hau, industrialki egiten da, eta noski, paper desberdinak lortzen dira, eta energia gehiago gastatzen da, eta hondakin askoz gehiago sortzen dira. Bueno, ikusentzuleok, birziklatu bai, baina batez ere murriztu eta berrabili. Badakizue, hurrengora arte. Roberto jauna, hiri entzutia, ohore badek eta zenbat ikaste jaun, eta ea kaso gehiago ite jaun danok. Eskerrik asko, eta ohore bat. Eta betikua, nik esaten ziat, es consumismo, baizik eta consumismo, con el mismo, con el mismo inbierdia gehiago, eta gauzak berrera bili gehiago, eta kontainerrakin, oia, jaiziten, ez da? Hori, kontainer horiek adibidez, berrik etortzituk eta montatzen zuen, osarrak dia eta berrera biltzitu zuen, ozein diak historia? Hori dena zarra dia, erabilitako. Inditu ez dakizan bat bidai, bere golpekin, bere historikin, da fitxa bat ere ukitze duen nune ondan. Bai, Bai. Eskerrak ez du nitzeiten horiek, Ez, hobe. Eta eskenen horrekin, berrera biltzen ditugu, nahiko jasangarria dira, ekonomi zirkular bat zatze, ez daukate, hoi behin montatuta ez dauka ere eskombroa, ez da, oza, dena erabiltzea bere osotasunia, ez da? Eta erabiltzitugun material geroa islatzeko, eta dena dira, aldan ekologiko honak, eta... Hori guain gaur egune, jakitan gertatzean bezala, erropetan gertatzean bezala, sorionez, konstruzioan ebai horrei beira izate asko, ez da? Bai, hoi eske etorkizuna hoi da. Guk ez badeu zaintzen hoi behintzat, guk aldeula, eta orduan horretik kontenedore berrik ere politago dia. Ez dauzkate golpek, baina guk erabilitako nahi du. Eta kanpotik gaina, kontainer itxura mantendu nahi deu. Claro. Batzutan... Esentzia mantentzeko, ez da? Bai. Casa Julianen bezala. Hoi da. Onda. Horrekin lortze deu... Zenba kostatzeko lako bat? Utxen, 1.600 euro. 1.600 euro, utzik horietakoak entortzitukenak, bale? Bai, gero grua, gero transportea... Claro, gauza gehiago patu behar dira, bai. Vale. Eta montatzia, hoi barrutikan, etxe bat restauratzea baino, etxe bat txukuntzea baino gehiago kostatzea, o berdina da metro karratuko? Bueno, metro karratuko berdintxua. Berdintxua, ez da? Bai, berdintxua. Asko aislatu behar dira, eta aislamentuak eta jarri behar dira, oleiok iriki eta olako bai, itituzu, ez da? Bai, aislamendua da, hoi bai ondo imar dala. Ze aislamendua goran txapa bada, orduan hoi asko berotzea eta dilatazioak eta dauzka, baina barrutik asko zatu da. Eta goiko historia hori, goitikan aislatzea o beitikan aislatzea? Gu dena betik. Dena barrutikan, oza, kanpotikan kontenerora matemateula. Hoi da. Esentzia mantenduz. Bai, ze azkenen hor lortze dugu gauza bat importantea dela. Dala, zuk lortzezun emaitza da kenketa bada. Espektatiba eta lortze deuna. Espektatiba oso altua barima da eta lortze deuna, naiz eta ona izan, azpiti barima da. Gaizki. Azkenen gure kenketa hori negatiba teatzea. Claro. Espektatiba bajua dala, kontenore ikustezune... Iriste kanponian erdi roñauta, erdi golpe batekin da barroa sartuta. Gero sartuta. Orduan, emaitza hoi mundiala da. Eta nik uste hor, hoi dala gakotako bat. Eta gaina, asko gustal zeit, gaina jarraitzen baten hola jarraitzio sare sozialetan da kontainerak iteituenak eta sekulako marabillak iteituzue, sekulako marabillak. Zuen kontainerak eta ikusi nahi baitugu, adibidez, nunik ikusi behar sare sozialetan, edo nundik noa ibili bergea zuen kontainerak ikusteko? Gu daukau, gure web horria da Dekubo. Dekubo? Bai, eske kubo jartzen bazu, japones bat ateatzea, realen jolazteuna. Take kubo. Hori honak, Ze futbolista egoi, Ze futbolista, Baina, izenak endu igunta. Take kubo ez, orduan, nola garri berdek? Dekubo, inglesez. Dekubo. Osea, T-H-E. Oi, ioia eta kubo. Eta hor, gure askeneko proiektuk, eta, bueno, denetatik da hor. Bueno, eta beste nobeda digan baldagazu kontatzeko, ose gauza gehiago iteitu zuen enpresan? Bueno, hoi egia glampineko zakiten, ze nik uste nahiko... Zerrenak? Glampineko moduloik.
Eta horrekin, pixkat ikertu ginen, ze feria jun ginen Bartzelonara, Bai. lehenengo neska sartu zan haua ikustez, jode, asko gustatzen ditau, eta behar ditut 250. Zea bateako. Biharko. Esan zuen, baina resort bateako. Bai. Eta, karo, guk... Eta nun zega resorta horrek, Australia erdian, desiertu nola hainbeste, nun jarri berditu. Ez dakit, ez nuak gauzan, ze, ezen du koinzitzen gure numerotan da, directamente... Zantzen, Baina jendei gustatzen zaiola, izan da pixka sorpresa gurean. Diferentea, eta ez dugu ezer inventatu, Baina egia da... Nundik antzetorre, zenekin zinen aurrenengo kontainer horietako bat modifikatua? Zemek? Bai, igual batek portu baten onduan, bizitzeko jarri guanan, igual horietako bat. Imaginatu Barrio La Boca hor Argentinan dauna, dena txapazarrakin da portutik ekarrita da, eta bidaze barrio polita dan, auzoa. Bai, egia esan gauzako azten dira, ez da? Ia nahi gabe esate bateako, ez da? Berrera bili. Amen, gure galdameseko jaunak esan duen bezala. Bueno, eta dana estek lana izango, ez da? Pentsatzen dut zaletasunak eta aukiko dituzula, ez da? Bueno, dauzkau batzuk. Oso gutezea oporretan, da zea ferita eta hola, Bai, ferita gu beti jutea Parisea, Milanea, Milan da pixkat mundu mailan daun feridiko bena. Gure pasteleiana eta gozogintzanare eta kafiakin da Italia jute gehiare bai. Bai, Italian egotea bar Riminin. Boa, kiston feria egotea, bai. Eta zuen Milanea eta jute zate hor. Milanea eta Parisen ere oso feri politia da. Dekorazio asko lantzedu eta oso zea polita da. Ferikoa. Eta gero hemen Espaini mailean dao Valentzin, dao bat, mule sektorekoa. Eta, bai, hoi da pixkat muitzeana. Eta adibidez, hortaz aparte, guain lana utziko jabalde batea, eta oporreta eta jutezea, o itxasaldea jutezea, o onjo salia zea, o seguta ez gehiago. Bueno, ni zaletasuna musika, pixkat. Bai, Tolosako bandan da jotzet, eta gero txaranga batenan... Bai, eta ze instrumentu jotzen dek? Ba, nola haundi bat ola helikoia izen hau, helikoia. Helikoia? Eta hoi jotzet, saiatu behintzat. Seguro jotzekela eta ondo gainea. Ez. Ona. Bai. Bueno, nire nahi eta zen horrekin de pasatzeitu gure. Eta nundik noa, jute zeatere bai musika jotzea herri eta hola, tokatzen zaizu, ose? Hoxe. Leheno jute ginean, San Fermineta, aste osoa, gero Gasteizea, bueno, festa guztik. Eta hoi pixka lasaitu da historia, edo guain zuetzea juten da behe juten dira ere bai? Bueno, denetatik daude, batzuk bukatzeia, historia batzuk, beste batzuk Gasteia, eta, bai, jainekin da, txaranga. Gustatzea festa giroan ibiltziare bai, Bai. Hori rein inbiar da, bai. Eta esan dekela Tolosako txaranga, horre honea ere torri guan beste bat Tolosako txarangan ibiltzeana. Teierietarrak ez da? Beraiekin ibiltzea izordun. Oiko nadia festetan. Ez aizaspertuko, oiek egon nahituko festetan, bai, leku askotan dituko oiek egon. Bai. Bueno, ikusi zu hemen, nik ze bolatxo hau egiten nahi naizen, errez, hain naiz txitxiro irin pixka botatzen nola launtzeko eta espeatzeko dena, eta hemen guain inbiar deuna da, betu pare bagotako ditut honea, baina gaur egun hasiko zaigu eta ez deu bukatu itia gure lanak. Orduan behitu, hola hartu, tempura izango bazan bezala, eta prejitzen jarriko ditugu. Orduan, ingo ditutena da, bolatxo guztik prejitu, ingo deuna tomatetan sartu, eta ingo deuna da, aliño horien, guantxe bueltan, eta plateraratu. Guantxe gatoz, hau edan agutzi prejitzen. Bueno, launa, ikusi zuen mendana prejetu deu, txukun dakau, saltxa puntuan jarri deu, eta ni aliño egitean joan. Ingo deuna da, behitu batentzako ingo eta aliñito bat, hemen arrautza pixkat raiatuta, txiki. Vale, bi intxaurra raiatuta, traka, osondo, bat, eta bi, itxura erratea zaigu, Zer izango zean txitxirio, igual bat ez zio abixatuko gaur etxeko txitxirio daudela horren, beste era bat txitxirio jateko. Bojurra ere botako dio hemen, gauza erre bojurra, jate aldezu,
Ez dio askotan jaten olakoik etxian, Niko izte probatu inoiz. Inoiz? Gaur probatu bet. Gaur probatuko kemen. Ona. Vale, eta perexila, bueno, perexila ez. Botako jau nahi perexila dartxe bajarriko jau, eta gaur nola albaka fresko dakan gainean. Ba, hemen olillo otako jau, gatza ere bai, eta bagoaz platera aratzea. Ingo deuna da hemen. Jo, oi, pena mati platera aratzea. Bai, Hola, bote. siete berko genian maira, Hola, primeran, Ezin jo, be. Beitu, gauza tingo deu? Ez tio, platera teko. Beitu gaur nolengo daun. Hau hemen jarriko dugu horrela. Txak, pena emateziak platera ateatzea. Ingo deuna da, sarrez kartu, tipula gainen jarriko izkio, horrela xe. Oh! Erra itxurai. Erra indigu alkoan bai. Eta gaur, Jaimekin honez, kasuela teko ju. Vale, hola nahiko. Eta, guain, amaitzeko historia. Ingo zionek, aliño gainetik bota horrela. Eta gero Jaime bakiz esatexak enaitak. Aita esatexak, Joseba, esai despistatu. Eta jarrio perexila. Importantia. Bueno, gaurko platera, kasuelan jarri de. Hola, xain itxura polita daga, pena matezila bertatik ateazia. Eta mila esker, etortzeatik, jarraitu jendia etxek eta bastark eta txukuntzen, kontainer banazu ere bai bakizue, de kontainer, no? De kubo. De kubo, de take kubo kingo batu. Bueno, lagunak, mila esker horretatik, eta bihar arte. Ondo izan. Adio.